Bueno, eta orain nik talde oso bat aurkeztu nahi dizuet. De Mode Quartet taldeaz, ari naiz, zer Riker? Horri buruz ez dukezu gauza kontatu guk dena daukau. Disko bat, hau. Kainek eta biok dena daukau. Diskoa, posterra... Bueno, Iruñako... Prepata, etorrega, ikusten. Iruñako talde honek aspaldiko euskal kantuak itxuraldatzen ditu, instrumenturi gabe, musikari gabe, hau da, akapela esateana. Eta orain, hau, beren bigarren diska aurkezteko etorri dira, gure programa bai, EPA izena du diskak, ikusten da, EPA, eta zuen baimenarekin mutilak ni beraien gana, ni joa, beraiekin hitz egitera. EPA! Laukone zer moduz. Bueno, EPA zuen show musikaleko izenburua da, eta orain zuen CD-arena ikusi dugun bezala. Hori da, ikuskizun musikaletik atera ditugu 12 kanta, eta bildu ditugu diska hontan. Ikuskizuna humorez beteta dago, Patxi Barko zuzendu du, eta sinopsi bezala euskal kulturatik gainontzeko munduko kulturek edan dutela. Hori dena batzea, ez da? Diskoan, Osa, diskoan hori aurkituko dugu. Hori da. Euskal abestiak... Kristion bertxigak ditugu, country, jazz, reggae... Musika afrikarra ere, ez da? Entzun dugu. Bai. Piskat. Bueno, eta noiztik ari zarete zuek musika mota hau egiten edo lauok batera abesten? 2010 hasi ginen, estrenatu genuen lehenengo ikuskizuna, eta hortik ateratzen lehenengo diskoa, eta ja... Bigarren ikuskizunarekin? Aurten, hasieran, estrenatu genuen ikuskizuna, eta orain diskoa. Disko berria. Diskoa Durango azokan egongo gara, benduaren 7an. Begira, ze ondo, Durango, ezaztu? Arratsaldeko 8etan, eta sinaketak. Elkar estanean egonen gara hor sinatzen. Elkar denetan ere badago, eta baita interneten ere salgai, badugu, iTunes, edo demodequartet.com sartu eta bilatu, bai. Durangoko azokan egongo dira, baina bihar, okerrez banago, Donostiako La Rotondan, ez? Hori da, La Rotonda diskotekan festatxo moduko bat egingo dugu, laguna artean artista egongo dira, aktore, abeslari, musikari, idazle, eta kulturako jendea. Elkartuko dugu, hori espatzeko, gure diska hemen dagoela. Noski bai, etzo espatzeko eta guk ospatzeko, zuei aitu nahi zaituztegu orduan, zer ekarri duzue gaurko guretzat? Maitea Galdegin Zautan, eta zure begiak bia besteak egiten dugu masa bat, edo onako mixa, Afrika estiloan. Ni nahi duzatzen, hemen gelditzen zarete, disfrutatu, eta ni hortik ikusiko zaituztet. Gero arte! Maitiak galdegin zautan, maitiak galdegin zautan. Politan nintzanez, polit nintzela baina. Larrua bez, Maitiak galdegin zautan, tremu nintzanez. Maitiak galdegin zautan, tremu nintzanez. Tremu nintzela baina, etxerik ez. Maitiak galdegin zautan, lana banuenez. Maitiak galdegin zautan, lana banuenez. Lana galdegin, banuenez. Galdegin, lana baina, gogorik ez. Lana banuela baina, gogorik ez. Lana banuela baina gogorik ez. Lana banuela baina gogorik ez. Zure begiek mintzen hauten, zure ahoak beldurtzen hau. Niretzako nahi zinduket sentimendu muga ezina. Zure begiek mintzen hauten, zure ahoak beldurtzen hau. Niretzako nahi zinduket sentimendu muga ezina. Kaixuak hil behar dugu,
kaixuak hil behar dugu. Gosez, gosez, gosez hil behar baina. Elkar maitez, elkar Elkar maitez, elkar maitez, gosez hil behar baino elkar maitez. Elkar maitez, elkar maitez, gosez hil behar baino elkar maitez. Gosez hil behar baino elkar maitez. Gosez hil behar baino elkar maitez. Bai. Eta baitza ez bat egiten ondo pasatzen zuela. Daskatzen da dana Bueno, oso eta ondo. lanean da kontzertutan bakarrik, seguro, zuena afarik izango jala. Eta bai, ba. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, Eskerrik asko. Ta sorte hon. Bai. Ba, hemendik aurra zuen ibilbide luzean.